Gurekin dugu gaurkoan Beñat Uribe Etxeberria, Herritarraren kidea, eskerrik asko gurekin egotagatik. Egunon. Asteburu honetan hitzordu garrantzitsua duzue, bigarren kongresua izango duzue, konferentzia izango duzue Bilboko Euskalduna Jauregian. Gatazka konpontzeko beste eredu batzuk aztertzeko eta horretarako programa zabala, mai gainean. Bai, esan duzun bezala larun batean elkartuko gara, urriaren 18an Bilboko Euskalduna Jauregian, konponbide bakea eta elkarbizitza ardatz. Eta horretarako uste dugu goi mailako konferentzia bat dugula eskuartean, eta beste arrazoirik, goi mailako hizlariak izango ditugulako tartean, maila internazionalean ere, errekonozimendu handikoak besteak beste, Michael Culbert edo Rolf Meyer, biak ala biak lehenengoa Irlandan eta bigarrena Hego Afrikan, herri horietan gertatutako gatazketan eta herri horietan emandako bake prozesuetan eragile aktibo izan zirelako, eta ez hori bakarrik, baizik eta bigarrengo mahai bat ere osatu dugu, agian etxera begirakoagoa izango dena, edo bertako esperientziak aintzat hartuko dituena, eta Euskal Gatazkan izandako biktimak oro har izango dituena hizpide, eta bertan hizlari Olatzi Iglesias, egun senidea, motxiladun aurre izandakoa, eta psikologoa. Berarekin batera, Olatzekin batera, Carlos Martín Beristain izango dugu, medikua eta psikologian forentzea, hau ere batez ere Latinoameriketako beste hainbat gatazketan intermediario lanak egin dituenak bake prozesuetara heldu ahal izateko, eta Carlos Martín eta Olatzekin batera, Paco Etxeberria uste duguna aurkezpen gutxi ere behar duena. Eta amaitzeko konferentziarekin agian garrantzia handi bat egotziko dioguna gainera, Joseba Azkarragasareko kideak eta Maria Jauregietaren biktimak nolabaiteko adierazpen edo manifestu bat irakurriko dute, eta konferentzia guztiarekin batera uste dugu konponbidearen logika horretan eta markatua dagoen bide horriari ekarpen handi egingo dion konferentzia baten aurrean gaudela. Joango gara xehetzen, hizlari asko baitu duzu mai gainean, nazioarteko horiekin hasita, ez da, Michael Culbert aipatu duzu irako kide oia, Hego Afrikarrak ere Rolf Meyer bertan izango da, akaso kanpotik ikusita Irlandarekin bai antzekotasun gehiago dugula. Zer espero duzue ikastea Culbert bezalako pertsona batetik? Egia da eta aipatu duzu. Gatazka guztiak ezberdinak dira eta gatazka guztiak izan dituzte forma oso ezberdinak. Baina egia da, bai Irlandako eta baita Hego Afrikakoa ere, bake prozesuekin amaitutako edo adostasun batekin amaitutako gatazkak izan zirela, Euskal Herrian gertatutakoa ez bezala. Oraindik hemen sufrimendu bat indarrean dago, bake iraunkor eta justu bat oraindik ere eraikitzeko dago, eta ziur biak ala biek ekarpen handi bat egingo direla eta ikasgaiak hainbat izango direla aterako ditugunak. Michael Culbertekin berarekin konkretuki, adibidez Irako militante hoia izan zen, biziarteko espetxe zigorrera zigortu izan zen, eta bake prozesuaren ondoren 16 urte espetxean beteta irten zen espetxetik, eta zenbait biktimekin, hainbat biktimekin enkontruetan parte hartu zuen, eta egun gainera Koiste elkarteko kide ere bada. Koiste elkarteak 25.000 preso inguru barne biltzen dituena, eta 25.000 preso horiei asistentzia eta laguntza psikologiko zein ekonomikoa eskaintzen die. Eta bada gainera Euskal Herrian dugun Harrera elkartearekin antzekotasunak dituen elkarte bat, eta ziur Harrera elkartearen lanerako ere zenbait ikasgai ekarriko dizkigula. Parte hartzaileen artean azpimarratu duzu eta egia da deigarria egiten dela, Maria Jauregi bertan dagoela, Juan Mari Jauregiren alaba, 2000. Urtean eta hildakoa. Bera bezalako pertsona baten presentzia ezinbestekoa da, ez da, bizikidetzan aurrera pausoak emateko. Nola baloratzen duzu? Balorazioa noski oso ona da. Jakina da Maria Jauregik eta oro har bere inguruak Euskal Herrian elkarbizitzari eta bakeari egindako ekarpena, eta Mariaren presentzian konferentzia horretan, ekarpen horretan edo prozesu horretan kokatzen dugu. Oso positiboki baloratzen dugu, eta uste dugu benetan mugarri izan daitekela Josebak eta Mariak irakurriko duten adierazpen edo manifestu hori. Naiz eta agian ezer berririk esatera ez datorren, lehen esan dudan moduan, markatua dagoen bide horri,
ekarpen handiak egin diezazkiokelako. Orokorrean, violentzia mota desberdinek ikusten duten sekuelak ere izango dituzue aztergai, epatu duzu Olatz Iglesias ere bertan izango dela, zalantzari gabe gai potoloa da, zentzu batuetan oraindik ere arantzatxua, nondik hasi beharko ginateke horrelako gai bati heltzen? Beti ere errespetuz eta begirunez. Hain zuzen, min izugarria jasantzuelako jende askok, oraindikan ere sufrimendu bat indarrean dagoelako, eta min horrekiko errespetu eta begirunea erakutsi behar dugu, eta konferentzian ere errespetu eta begirune horiek erdigunean egongo dira. Oso garrantzitsua iruditzen zaigu, biktimekiko oraindikan gauzatzeko dauden etxeko lan horiek aurrera atera ahal izateko borondatea eta konpromezua ardurarekin batera. Eta gu ere konpromezu horretan berresten gara, ardura horretan berresten gara, eta konferentzia honetan egin nahi diogu ekarpen berezi bat biktimek horren beste behar eta horren beste behar duten egiari, erreparazioari, errekonozimendu eta aitortzari. Eta bigarrengo mahai hori hortan zentratuko da bereziki, Olatz Iglesias berak ere badaki zer den dispertsioaren biktimak beraiek ere aipatu nahi nituzke, oraindikan ere biktima izaera hori errekonozitzeko dutena, gainera egungo biktimen legeak ez duena eskaintzen nahikoa oinarri juridikorik biktimatzat aitortuak izan daitezen, eta indarkeria guztien biktimak barnebiltzeko asmo horretan, uste dugu, eta aipatu dut behin baina gehiagotan, ekarpen izugarria egin diezaiokegula beste behin, sare herritarretik eta konferentzia honetan parte hartuko duten sujetu guztien partetik, konponbide horri, bakeari eta elkarbizitzari. Hor, erronka handietako bat da, biktima guztien arteko oreka bat mantentzea, eta batzuei errekonozimendu aitortza hori, aipatzen zen aitortza hori eman, baina bestei ere bai duintasuna mantendu. Gaur gaurkoz posible ikusten duzu oreka hori mantentzea? Uste dugu erabat orekan mantendu daitezken bi aldagai direla eta are gehiago abuztuaren hasieran egin genituen adierazpenetan hala esan genuen, ez? Euskal preso ieslari eta deportatuen etxeratzearen aldeko aldarria, konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren aldeko aldarria, erabat uztargarriak dira biktimei zor diegun errespetu eta begirune horrekin. Are gehiago, uste dugu, herri honetan elkarbizitzan sakondu nahi badugu, eta benetan bake justu eta iraunkor baten eskutik konponbide bat eskuratuko badugu, eta elkarbizitza gertokietara jauzi egiteko aukera hori eskuratuko badugu, sufrimendu guztien amaierakin izan behar duela, eta sufrimenduaz ari garenean, gatazkaren ondorioez ari garenean, hau askotan errepikatu dugu, baina Euskal preso ieslari eta deportatuen auziaren behin betiko konponbideaz ari gara, baina baita ere ari gara biktima guztien egiaz, aitortzaz eta erreparazioaz. Eta uste dugu, larun batean gauzatuko dugun konferentzia ere logika horretan doala, edo asmo horrekin goaz behintzat Bilboko Euskaldunara. Deialdi hori zabalik dago, joan nahi duenarentzat, baina nori zuzenduta dago edo ze jende mota hurbildu beharko litzateke? Gonbidatu ditugu oroar Euskal herritarron gehiengoa ordezkatzen dituzten alderdi, sindikatu, eragile sozial zein politikoak eta norbanakoak. Baina egia da gizarte osoari zuzendua dagoen konferentzia badela, hain zuzen uste dugulako gizarte osoaren ardura dela, ez soilik arduradun politiko eta alderdi batzuena bakarrik, edo estamentu politiko batzuena bakarrik, baizik eta gizarte osoaren ardura dela konponbidearen bide horri eta elkarbizitzaren bide horri ekarpenak egiten jarraitzea. Horral ere aipatu beharra eta pozez hartzen dugun berria da, baina hori larun batean Bilboko Euskaldunara joateko gonbidapenak ireki bagenituen ere, dagoeneko esan dezakegu bete dugula Euskalduna eta besterik gabe jakinarazteko datu hori. Beste moduri dago konferentzia hori jarraitzeko? Zuzenean ez da izango modurik, baina bai esan behar dugula konferentziaren ondorengo egunetan izango dela plataforma ezberdinen bitartez, konferentzia bera integroki ikusteko aukera. Bertan azartuko duzuen beste puntu klabea da, espetxean jarraitzen duten 126 preso horiei, espetxe politika arrunta ezartzea. Hori da, gaur gaurkoz duen eskari edo borroka nagusia. Zein da argazkia une hauetan?
Argazki esan duzun moduan, da 126 preso daudela oraindik beraien zigorrak betetzen, 3 dira estatu frantsesean daudenak oraindik egun, eta 123 Euskal Herriko espetxetan, Basauriko espetxean, Iruñako espetxean, Zaballako espetxean eta Martuteneko espetxean banaturik. 63 dira egunerokotasunean kalea zapaltzeko aukera dutenak, espetxe politikak barne biltzen dituen eskubide jarraiki, baina urteak daramatzagu aipatzen eta logika horretan lanean jarraituko dugu, hain zuzen argia delako eta ikusten dugulako salbuespenarekin amaituko balitz, salbuespenarekin amaituko badugu, izan salbuespen legeak edo salbuespen politikak, biak ala biak, 100% lukeela aukera beraien zigorraren azken urteak kalea zapalduz betetzeko. Eta sufrimenduaz amaitzeaz ari garenean, egin batean horretaz ere ari gara, oraindik auzi honek sufrimendu handi bat eragiten duelako, eta uste dugulako beharrezkoa dela, behin betiko konponbide ematea, eta konponbide hori salbuespenaren amaieraren logikan aurkitzen dugu. Ieslari eta deportatuei ere aipu bat egin nahi nieke, are gehiago orain 2 aste bete ieslari bat zenduzenaren albistea jaso genuen, eta 17 dira, erbestean jarraitzen dutenak oraindik, eta zentzu horretan ere urratsak ematen jarraitu beharra daukagu, auzi horretan ere sufrimendu bat egon badagoelako, eta benetan borondatea eta ardura eskatu nahi ditugu auzi horren konponbidea heldu dadin. Borondatea nori zehazki? Borondatea noski ardura politikoa edo nolabait auzi honi konponbide emateko aukera duten arduradun politiko eta alderdiei. Ezinbestekoa da, eta elkarrizketan bertan ere aipatu dut, baina horrenbeste urtetan horrenbeste sufrimendu eragin duen gatazkaren ondoren ondorio guztiekin amaitzea. Eta ondorio guztiekin amaitzeko giltzarria estamentu politikoek eta arduradun politiko zein alderdiek dute, noski ere, eta lehen aipatu dudan moduan, gizarte guztiaren ardura ere bada, gai honetan sakontzea eta mobilizazioaren bitartez ere, ekarpen bat egitea. Juan Carlos Iglesias, Gaddafiren kasuan Eusko Jaurlaritzak azkenean 2. gradu hori onartu zion, baina duela 2 aste eskas, fiskaltzak errekurtsoa jarri zion erabaki horri, nola jaso zenuten albistea? Sorpresaz hartu genuen albistea, hain zuzen, Juan Carlosek betetzen zituelako aurretikan gradu progresio hori efektibo egin zaien beste hainbat presoren baldintza berdinak. Eta sorpresaz hartu genuen ere arduraz hartzen dugu, aspaldiko partez behintzat gradu erregresio bat izan genuelako presoen artean. Eta arduraz eta harriduraz, baina beti ere egoera ulertuz eta egoeraren arduradun zein diren argiki identifikatuz. Juan Carlosen kasuan eta beste preso guztien kasuan, gradu progresio bat emateko, espetxetako adituak, espetxetako profesionalak dira proposamen hori egiten dutenak. Hain zuzen, presoaren egoera gertuenetik ezagutzen dutenak. Eta ondoren Eusko Jaurlaritza da, EAEren kasuan, Iruñako espetxearen kasuan, SEGIP deritzona da, Madrildik ematen da errebisio hori, baina kasu honetan Eusko Jaurlaritza izan zen, espetxetako juntetako profesionalek emandako iritzi edo proposamen horri baiezko eman ziona. Eta beste salbuespen bat ere hemen dago, hain zuzen entzutegi nazionala sartzen delako ekuazio horretan Euskal presoen kasuan, eta entzutegi nazionalak edo audientzia nazionalak duelako azken iritzia edo errekurtsorako eskubidea. Eta salbuespena esaten dut, hain zuzen, beste edozein arrazoirengatik, espetxean zigorra betetzen dagoen beste edozein presori, etzaiolako azkeneko aldagai hori gehitzen, etzaiolako azkeneko errebisiorako eskubide hori ematen entzutegi nazionalari, eta lurralde auzitegiak direlako errebisio hori edo errekurtso aukera dutenak. Beste behin, nabarian geratzen da edo argitara ematen da,
Euskal presoei ezartzen zaien beste salbuespen bat. 2025 Eusko Jaurlaritzak 18 kasutan onartu zuen 3. gradu hori, bitan bai bertan bera geratu zela, bat ikertzen ari da eta orain Iglesiasen kasua ere gehitu behar zaio. Egia da azken aldian fiskaltzak ez zituela inbeste elegite edo aurkezten orain, kezkatuta zaudete, akaso Iglesiasen kasuak atea zabalduko diola gehiagotan aurkezteari? Kezka noski sortzen duela. Azkenean entzutegi nazionalak horretarako eskumena edo eskubidea duen heinean, kezka beti ere hor dago. Baina uste dugu entzutegi nazionalak berak ere zuhurtziaz jokatuko duela, eta hain zuzen lehen aipatu dudan moduan, espetxeetan egoera gertuenetik ezagutzen duten horien erabakiak errespetatuko dituela, edo errespetatu beharko lituzke behintzat, eta ez dugu uste, edo ez dugu espero, nahi behintzat, berriro ere iraganerako oroitzapenak ekarriko dizkiguten etengabeko gradu erregresio kate hori sortzea. 2023tik aurrera pauso garrantzitsuak eman direla aitortzen zuen Joseba Azkarraga sareko bozeramaileak berak, eta azken txanpa batean ere sartzeko unea iritsi dela, baina uste duzu, aipatzen genuen borondate hori dagoela, gizartean, instituzioetan badagoela, azken txanpa horretan sartzeko? Bueno, esango nuke borondatea bere horretan borondatea oso eskasa dela. Ausardia gehiago eskatzen dugunean, borondate horretan sakontzea ere eskatzen dugu. Eta egia da, 2023az geroztik evoluzioa positiboa dela, baina lehen aipatu dudan moduan, egun Euskal presoek betetzen dituzte baldintzak eta espetxeetan eskatzen diren irizpideak, gehien bat bete dituzten urteen arabera. Gogoratu behar dugu Euskal presoak beste 20 bat urte daramatzetela espetxean, zigorra betetzen, eta badirela nahikoa urteak, irizpide horiek betetzen dituztelako alegia kalea zapaltzen hasteko. Beraz, borondatean sakondu behar bada ere, gogoratu behar da espetxeetako salbuespen politikarekin amaitzeko beharra ere badagoela. Salbuespeneko neurri horiekin amaitzeko aizuzen ere deialdia egin duzue urtarrilaren 10erako, okerez banago Bilbon, termometro ona izango da, ez da ikusteko zenbateko indarra duen, argi dago gizartea kalera ateratzeko prest dagoela, baina zein irudi espero duzu egun horretan Bilboko kaleetan? Bai, egia da, eta urtero izaten da termometro argi bat, eta benetan uste dugu berriro ere gai izango garela Bilboko kaleak betetzeko, eta hala adierazten du urtean zehar egin ditugun ekimen ezberdinetan gure aldarriak izan duen jarraipenak. Eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu, eta hemendik ere deialdia luzatu Euskal gizarteari, lehen aipatu dudan moduan, Euskal gizarteak berak ere baduelako ardura, eta ekarpena egiteko modu ere baduelako, eta ekarpenik argiena horrelaxo egingo geniokelako auziaren konponbide eskaera horri. Bilboko kaleak berriro betetzea ezinbestekoa da, beti ere azalerazteko eta argi uzteko Euskal gizartea prest dagoela eta behar bezala ikusten duela etorkizunera, elkarbizitza gertokietara jauzi egitea. Entzuten nuen, duela egun batzuk BGHren elkarrizketa batean aitortzen zuela, urruntze politika horik gainditu ostean, paroi moduko bat edo egon dela, jendeak agian ez duela inbeste konektatzen adibidez, salbuespen neurrien horiekin, nola iristen alda mezu horrekin gizartera? Egia da kosta ere agian kosta dela dispertsioaren amaierarekin batera, salbuespen legei zentralitatea ematea eta salbuespen politikei zentralitatea ematea. Baina naturala ere badela iruditzen zaigu, azkenean pentsa zenbat urtetan mobilizatu den Euskal Herria dispertsioaren aurka, eta behin dispertsio horri amaiera eman zaionean, pentsa daiteke helburuak lortu direla edo helburuak bete direla, baina ez da inondik inola ere, dispertsioa bera salbuespen bazen, argi izan behar dugu, eta hala azalerazten ari gara dispertsioaren amaieraz geroztik, salbuespenak indarrean jarraitzen duela, eta lehen aipatu dudan bezala, beharrezkoa dela salbuespen lege eta politikekin amaitzea konponbide integral eta iraunkor bat eskuratzeko. Behin kartzelatik aterata erronka handia dutena da, berriz ere, gizarteratzea, eta zentzu horretan, atzo bertan COVID-ek salatu zuen Mikel Albizuk parte hartzen duela irratsaio batean, Bizkaiko Foru Aldundiak diruz laguntzen duen irratsaio batean, salatzen du haren parte hartzea. Horrelako salaketek zenbateko erronka edo zenbateko zailtasuna suposatzen dute? Zailtasun bat
zailtasun bat erakutsi dezakete, baina uste dugu bidezkoa dela eta gainera beharrezkoa dela presoak berak gainera horren beste urte espetxean pasa ondoren, bergizarteratzeko eskubide hori bermatua izatea. Eta kasu honetan eta beste askotan, kasu horiek erdigunean jartzea eta nolabait ere zentralidade mediatiko bat ematea horrelako auziei iruditzen zaigu ez dela bidezkoa, hain zuzen, bere eskubide guztie baitu presoak espetxealdi luze baten ondoren eta behin zigorra betea duela gainera, ez dela bidezkoa nolabait ere bizi arteko zigor bat jartzea bizkar gainean preso horiei. Miniaturi Etxeberria, sare herritarraren kidea, eskerrik asko gurekin egotegatik. Mila esker zuei.